Bidal, gaur akneari buruz hitz egin behar dugu. Zer da aknea, Bidal? Begiratu, aknea izango litzateke, sabi, oso errez ulertuko dugu, zelenko gunean goratzen zarete, hitz egin duen, zelan izerdia sortzen zanean, aktibaten zan batez be, izerdia ariketakaz. Orduen, momentu honetan, aktibatuko direna ez dira horrik geruinak esaten dena izerdikoak. Ez, izango da batez be, beste sebo geruinak. Eta aktibatzen direnean, aktibatzen da seboa eta seboak ematen dio, beti, esaten dena, ondorioa, ero kaltegarritasuna, erantzun ematen duena da hori, aknea. Hori izango litzateke. Ikusten dugu, ez da, batez ere aurpegian, bizkarrean eta bularrean, batez ere. Zer da, esan gindun elengoan, batez be ikusten dugu, azten gara pentsatzen da dinogu, arpegian, esaten dugu, bizkarrean eta lepo gainean ere eta bularrean. Eta hor dukagu, batez behorlako, esaten dena, salean dukagune da, ule fintxuek. Eta uleak, eramaten dute berarekin, horrik geruin seboarenak. Eta orduen, hor dekogu geruin bi, esaten dena, batez be seboarena, eta beste alde batetik dekogune da, esan gindun elengoan, zein izerdiarena. Eta ez dakit izerdiak edo eragin dezake, baina zerk eragin dezake aknea? Aknea dekoguna da, argi beti seboak. Orden gertatzen dena da, aktibatzen dela. Seboak gurekin dago normalean, egoten dolako, esaten da, kantidade txiki baten. Baina joaten danean, batez be, arazoak eta ikusiko dugu segitik gertatzen dan, hiperaktibatzen danean, hiperaktibatu. Azken baten, esaten dena, estresa bezala da, hiperaktibatzen da. Eta hori, seboa joaten danean irtetzen, hori egiten dena da, taponatzen da, batez be, esaten diena gure irterak, joaten dira pizkanaka hor zelula, esaten diena hilde dauzenak azale gainean gelditzen da organean, eta hor egiten dutena da beti inflamazioa joaten da mintzen eta joaten da horrela. Eta horri ikusten dugu, nera hormona aldaketak, ez da? Nera bezaroarena ohikoa da, hilekoa, ordunaldia. Orduen hori, esan duzune Maialen, Sabi, zer gertatzen da? Gertatzen dana da, esan dune, segeitik gertatzen da hori hiperaktibazioa, batez be izango da beti aldaketa korputzean. Eta horrik aldaketak izango dire beti, gehienetan, hormonalak. Baina beti pentsatu gauze bat, esaten dugune, ze ikusi daukala lehenengo eta behin, azelako genetika dagoen. Familian bat daukagu gurasoak, edo bat daukagu nebarrabak, ero horrela arazo dugu dela, pentsatu gupe posibilitate gehiago daukagule. Segure gorputza horti doa, baina beti osten etorri badira horrik. Eta ez bakarrik hori, pentsatu badagune, ostean, danez dala gelditzen hor. Farmakoak sarriten, esaten dena antikontzeptiboak eta, emakumeak hartzen dutenean, ikusten dute, atzen jakiela aknea berriro berrizten. Dagoz beste berezi batzuk ez diten hori gertatu, baina hori normal izaten da. Beste tozein farmako posible da, bai ez bakarrik hori. Kosmetikoak ere hor zaten. Kosmetikoak, eta ezetasunak eta izerdiak esaten dugun iten dozkune da, aktibatu gehiago ere. Zetan atuaz bide baten. Batez be, garrantzi dekotena da, geuzebiek, lehengoan esan gindune, zelango izerdia, baina beti izerdia parte bata, baina garrantzi egin dekona da beti seboa, koipeak osortzen dana. Gure azalak, nik ez du komentatu bai, esango dugune da, azken baten, azalan gainean dekogu danokolako pelikula bat sortzen dala gure korputzean, eta gehitzen jako manto azidoa. Eta hori de babesa gure gorputzarena, benetako babesa. Zarriten jente ez da konturatzen zelango garrantziteko hori mantentzea. Zer horregitu euskune da beti babestu gure gorputzari. Eta babestu handekultez horregaite dekori izena. Eta da pizkatxu beta azidoa. Komentatuko dugu gero. Komentatuko dugu. Akneari buruz izketan ari gara, Bidal Salcedo gure medikuarekin. Kalera goaz, zer dakigu akneari buruz? Zuk aknea daukazu edo izan duzu noiz bai? Bai, izan dut, gaztetan, bai, gazteago nintzenean, bai. Segurazki gaztetxotan, baina, astuta daukat, baina bai. Horrek esan nahi du oso bortitza ezen nuela izan? Ez sufritu egia esan. Gaur egun badaukazu? Batzutan, bai. Urtaro desberdinetan daukate akne gehiago eta beste batzutan gutxiago. Zenbat urte dituzu? 25. Eta noiztik dituzu aknea? 14. Horrek adin batzuetan gaizki pasarazten du. Hileroko etorri behar zitzaizunen edo granoren bat edo beste izan duzu? Bai, holakorik, bai. Granotxo horiek ez, deserosoak egiten diranak adin batean, horiek bai, gogoratzen dut. Lehertu egiten zenituen? Segurazki bat edo beste lertuko nuen. Pasaiatzen nintzen ezetz, baina batzutan zaila da. Zure ustez, zeren araberakoa da pertsona batzuk aknea izatea eta beste batzuk ez? Zer jaten egun? Sorte ona baldin badaukazu eta genetika ona, agian azal hobeago daukiko duzu. Baina nire kasuan adibidez,
ni nire familian bakarra naiz. Esango zenuke, helduago egiten zoazen heinean kendu egingo zaizkizula, edo ze uste duzu? Nik uste, baietz, eta espero dut. Horren badaukat, baina 18 urte nituanean, atzen pasada bat. Bai, Okerrago. Tratamendure bat edo jarraitu duzu kentzeko, edo saiatu zara kentzen? Bai, saiatu naiz pilo bat, denetatik probatuet, pastilla, krema... Eta aldaketaren bat, antzeman duzu zure aurpegian akneari dagokionez? Batzutan bai, baina lortu dudanean urtera edo 2 urtetara berriz atatzen zitzaidan. Tratamenduak nahiko gogorrak izaten dire eta azkenean beste eraginak ematen dituzte. Zaintzea ere garrantzitsua da. Kosmetika naturala erabiliz adibidez, bai zaintzen naizela eta hobetu izan dela nire azala, bai. Jaten dugunak badu zerikusi aknearekin. Bai, pilo bat. Eta higienea, eta bai. Maskariak ez dizu kalterik egin? Bai. Hemen behian pilo bat. Zerbait egin genezake ez eukiteko edo ekiditzeko? Berarekin ondo ulertu eta lasai eta pazientzia zeraman, bai. Prebenitu indeu. Nere amak beti danik osasuna asko zaindu du, orduan kirol asko indeu, elikadura ere asko zaindu indeu, orduan nik uste hori faktorin garrantzitsua diala. Azkenean ondo zaintzen duzuna barrutikan ez azalaratzen da. Bai, eta azalak adierazten du azkenean gure osasuna nolakoa den, orduan. Lakoa barrutik, alakoa kanpotik, Olaxe hori da. Jarraitu ondo zaintzen. Mi esker. Bai, ongi zaintzearena, aipatuko dugu aurrera xago gomendioak eta emango izkigozu. Baitu, esan duguena batez be hori da, ez ba? Zelango garrantzia daukan, ikustea beti, batez be gazteak eta gaztetxoak kalkulatute dago barrez, hori ikerketak eginda dagoz, 10-tik 9 gutxienez, hor, temporadatxo beten hor daukate. Niri ere gertatzen zait hori. Hori da. Nire fase hortan, hau. Bai, pasorionak, Bidal, berriro. goazen kalera, galdera bat dugu zuretzat. Bai, Bidal, galdera bat, helduek aldegu aknea izan? Bai, lastan, eskerrik asko baina. Beraz, hori izango da nirea. Hori da zure arloko orduen galdera. Eta posible da, bai? Bai, posible da. Pentsatu, ez dekola bakarrik hormonak zerrikusia. Sarriten direla, zerartzen dugu bai. Tratamentu epadokogu berezitasuna, estrogenoak esaten direnak kontrakoak, androgenoak batez beziten dire, emoten dutenak, hori, gizonan eta mutilen hormonak horri dire. Eta orduen momentu baten olako tratamentu epadago, posible da. Baina ez bakarrik hori esan dugune, badekugu tendentzi bet gure genetik arloan, zer pentsatu behar dugu, zelango garrantzituko, zelan zaintzen dugun gure azala, eta hori dauzen adinetan, ez bakarrik gaztetan. Eta ordunaldia eta hilekoak eta horiek hori da, horregongo dira. Orduen pentsatu posible dela. Bain badugune da gauze bat. Momentu baten heltzen bada horrelako adin bete ez da inoz gertatu horrelako hori. Eta azten bada, gorputzean hori pasatzen, pentsatu behar dugune da zehozer, momentu horretan igual, gorputz horretan, hormon arloan beste gaixotasun bateko likela ostea. Baina lasai egon, bestela. Beste galdera bat, gaur galdera pila bat. Euskagu, Bidal? Goazen ba. Bidal, zer egin dezaket aknea ez izateko? Gomendioak, Bidal. Guk ere nahi ditugu. Bai, horiek ondo etorriko zaizkigu denei. Batez be, ikusita bere dadea, lehenengo lasaitu. Esan dugune, 10-tik 9 izango dute, gutxiago edo gehiago. Hori horrexea da esatea, Bidal. Bai, baina lasaitu, lasaitu. Ze ikusiko dugu gertatzen dana da guze bat. Desagertzen dela, begiratu. Ordeko guzu ikusi ipinita. Orduen inbadugune da beti zaindu gure, esaten dana azala. Zaindu gure osasuna, azken baten, esan dugune hor. Ebitu, zein badugu, basala batez beti, holako zaboi bereziak. Izinitela burbet, bai. Izaten dira, bai. Behitu, pentsatu zer esan dugu lehen, zelango garrantzi dukona zelan dagoen gure neurrie, batez be gure babesa, gure manto azidoa esaten dugune. Orduen, bada purtsu bet, azidoa, beti joan begara begiratzen, ia berzelango jauiak eta azelako makillaje gabizene gure kremak eta azelango hileko txampuak, eta makillaje hondikendu esaten duguna, ez da? Hori da garrantzizkoa beti ikusteko. Ze horri beti tenduzkena da azala beti mindu. Eta horrek osasuneko beti kaltegarritasuna. Batez be zaindu hor. Eta dinamika horretan. Horrek uste dugut, hilea atzeraka horrazta horpeiko azala saiestuz, ez? Arnaz pixka baten bateko edo? Hori, segeiti maialen, botatzen bat dugu beti moduzko aizea, eta egiten duzkune da eguzkiek lagundu pixka bat. Kontuz, pizkanaka joaten bagara egiten duzku lehortu. Eta lehortzen bada joana pizkanaka desagertzen. Eta normalean, hori, esango dugu, ez da normala gertatzea. 10-tik 9 daukate. Baina arazoa benetan eta jarritzen dutenak
urte batzuk gehiago, 3-4 urtetan hor, akne horrekan, izango dire beti 10-tik 2, ez gehiago. Besta joan dina pizkanaka logikarekin. Eta zaintzen orokorrean pertsonak, joango dara desagertzen. Eta gaur ekarri diguzu aurpegi maskara natural bat. Hori da. Ikustera? Bai, irrikitan gaude. Irrikitan gaude. Ze badakigu gure ikusentzule askoren etxeetan nerabe asko badirela. Bai. Eta nerabek ere ikusten gaituzte. Bai. Beitu. Eta hori da. Eta, hau interesgarri izango da. Beitu, pentsatu bedugune da gauze bat. Zer gertatzen da? Gertatzen dugune da, ordekogu akne eta toki esaten dena tipikoetan. Batez be, bekokien eta arpegian. Hori esaten da ez da. Hori da, ikusten dugu hor, eta hor dago. Eta orduen guk beti pentsatu behar dugune da, dekogule 3 pasu tratamentureko eta prebentzio horraurako. Bat izango litzateke logikarekin komentatu dugune. Erabili gure bizitza izin ditela ardanik eta osasuntzua, eta azalarekin bardin. Eta horretarako, sarriten, gazteape horretan harri daukate horrek. Ikusi duni sarriten jente etorrita, ez du nahi joterik, ez den metalogoana ezinora momentuz. Jarritu nahi dute dinamiko horretan, eta nahi dut horrelako maskara ero krema batzuk emateko. Beti pentsatu gauze bat. Hazen bet eta antioxidanteak, hori da azken baten inflamazioa sortzen dana hor. Eta zinbetetan antioxidante gehiago. Zinbeteta antiinflamatorio gehiago. Eta zinbeteta, esaten dena, antiinfekzioso gehiago, etorriz nondoaz, vitaminak eramaten dutenak gure, esaten diena, elikagaiak, eta sarriten horrek egiten dugu gure kremea, hor dagoz, eta batez be, sarriten beste vitamina C azido askorбik oraten duena, dales apurbet azidoago, horrepiten duzku azala beti azidoatu pizka bat. Eta Bidal, noiz eman behar dugu krema? Egunean zehar edo nola eman behar dugu edo? Maialen, beti hobe gabean. Eta orduen sarriten iten dugune zagitiz, iten dugune da gero, batez be, eman ezkero, joango gara, gero errez kentzen, kentzen. Bakoitzari gainean. Hori, eta joango gara beti, pizkanaka, mogitu bari larregi, golpeka joango gara. Igurtzi gabe esan dezagun. Hori da. Zigurtzen badugu, zabiten dugu mindu. Eta hori joaten da beti, apurbet, hori, ez da konbeni. Eta zer dauka krema horrek? Beitu, honi tokaten da batez be. Limoia ona dela ere esaten da, ez? Eske horrela da, vitamina C esan du, azido askorbiko. Honik eroango dute, batez ere. Holako ardo esaten dana garratza. Azken baten limoia. Edozein vitamina C daukagun beste zitriko edozein. Garratzarekin ere bai? Bai, bardin. Eta diluidu, egiten dugu gurarekin, eta horrek egiten duzkun da beti lagundu horretarako. Eta orduen joango gara horrekin, joaten da beti gehiagora ez diten joan, horregat egiten dutzu beti gure, esaten dizenak, gure barastiek eta matxakatu, egiten dugu, eta horrek egiten joten horrela. Eta ez bakarrik hori. Sarriten posible da esfolianteak ere sortzea. Eta horrik esfoliante zelangoa tire. Batez be, olioa, kokoak, apurbete azukre pizka bategaz, ero gatz pizka bategaz, egiten duzkune da emonez gero, garbitu. Horrik esaten dena, horretarako, ostean garbitzeko. Eta horregingo dugune da, aloe vera, alde batetik. Gero, esaten dugune beti, batez be, gure te berdea. Lenguan komentatu gindune. Eta gure, beti ardoa beordekogu, ardo garratza. Eta batez be zitrikoakaz, ordekoagu kremak egiteko. Zora jarri Bidal. Gozen maira, zematik asko dugun zurekin. Bai, eta gero ostean okingo dugu, bestela. Ardoa, tea, limoia, oie denak. Eta astean dekogune da beti, ostean, ikusten dugu ez dala ondo joan, eta gelditzen jakule pizka bat esaten dana hor tratamentuek, joango gara dermatologoan esango duzku, bueno, eman orain esaten dana antibiotiko, beste tratamentu topikoak, eta bestela tratamentu ordeko gube bai, beste pastilletan hartzeko, ostekoak. Bidal, eskerrik asko gaur ere. Animatu dan hori. Bai, animatu, bai horixe.